mugimendu feministak lan kolosala egin du indarkeria matxistari hitza jartzen eta jendartea sensibilizatzen. Hala zabaldu dugu, emakumeon aurkako indarkeriak ez du mugarik. Bizigaren sistema kapitalista patriarkalaren funtzionamenduaren ezinbesteko tresna delako. Eredu honek sortzen dituen pertsonen arteko botere harremanak betikotzeko tresna. Garrantzitsua da ulertzea indarkeria matxista bestelako violentzia ardaz batzuekin elkar lotzen dela, arrazismoa edo klasea kasu. No son casos aislados, es una violencia que se reproduce en la médula de nuestro sistema, en el aparato cultural, en los medios de comunicación, en el Estado, en el mercado laboral, en la familia o en el sistema de educación. Ante esto es necesaria la responsabilidad personal y colectiva de cada agente social, político e institucional. Son necesarias medidas integrales y apuestas valientes. Ya es hora de pasar de las palabras a la acción. Emakumeen mundu martxatik gogor salatzen dugu Yolandaren erailketa eta honekin batera autodefentsa feministarako deia egiten dugu. Gure bizitzak direlako jokoan daudenak, feministok erantzuteko prez gaude. Martxan jarraituko dugu elkarrekin borrokan denak aske izan arte. Gora borroka feminista! Gora! Thank you.